Zorionez, Arabako erakunde eta enpresa asko ere euskararako jauzia egiten ari dira. Eta hastapenetan badira ere, euskara Araban gero eta aho gehiago, gero eta espazio handiagoa betetzen ari da, eta gainera gero eta entitate gehiagoren komunikazio tresna bilakatzen ari da. Euskara balio erantzi gisa ikusten duten arabarrak, gero eta gehiago dira azken urte hauetako bilakaerak erakusten duen bezalaxe. Eta horren lekuko da, Lazarraga sarien epaimahaiarentzat gero eta zailagoa dela sarituak aukeratzea. Asko esatea, ez benuen espero, egia esan da, guretzat ustekabea izan da. Eta, esatea hau ez dela, gure bizitzaren parte badela, hau euskaraz aritzen gara normalean, eta orduan gu nahi duguna da, ara etortzen den jendea, bere etxean sentitzea. Eta gogoraraztea, Araban gaudela, Araban Errioxan gaudela, hori Euskal Herriko zati bat dela, eta ez direla, euskaraz egiten duzu? Bai, euskalduna, bai gara. Gure ahalegina da, gaur eguna disfrutatzea, jarraitzea hasitako bidearekin, bihar bertan beste urratsak eman beharko ditugu, ondiokan ibilbidea luzea dalako, baina, endako ibilbidea baliatuz, seguro jarraitzen dugula aurrera eta lortuko dugula gure helburua. Eskerrik asko guztiei. Guretzako egorea da horrelako sari bat jasotzea, gure sentsazioa da euskararen bidean hasi berria garela. Orduan hasi orduko sari bat jasotzea, eskertzekoa da benetan. Honekin ez dugu motivazioa galduko eta areta indartsu jarraituko dugu lanean. Eta euskara sustatzeko lan horretan ere, errekadutxo bat zen nahiko nizuk egitea. Arabako Aldundian, informatika sailean eta beste sail batzuetan ateratzen enplegu horietan euskara baloratzeko. Euskara baloratzeko zeber badagoela oreka bakarrik ez konpetentzia ere bideratuko dugu euskara garrantzitsu sentitzen eta euskaran ahalegin bat egiten. Eskerrik asko. Posible dela mundura zabaltzea, zabalik egotea eta era berean gura den euskara mantendu eta hedatzea. Eta bigarrena, euskara gero eta garrantzitsuagoa dela ez bakarrik guretzat, baizik eta enpresa barruan talento edo jende gazte ona erakartzeko ez. Gauza perspektiba ezberdina, baina erakusten da euskara benetan garrantzitsua dela Euskal Herriko enpresatzat. Zorionak, Lazarraga sarien edizio honetan parte hartu duten hautagaitza guztiei eta bereziki finalera iritsi direnei. Azpimarratu nahi dut, hemen zaudeten guztiok, Arabako enpresaren eta merkataritzaren ordezkariok, trakzio zeregin importantea betetzen duzue hizkuntza normalizazioaren alde. Eta nola ez, eskerrak eman nahi dizkizuet, euskaraz bizitzea hautatu duzuen arabar guztioi ere laguntzen ari zaretelako gizarte elebidun bat osatzen. Hori denentzat da aberasgarria. Eskerrik asko.